Atxaldeon, Donostebera hurbildu gara, gaurko egunean, eta hemen gaude Itziar eta Rutekin. Esplikatu pixket non gauden. Pues bueno, ikusten duzuen bezala, hemen gaude Mendi Abesbatza Donostebeko bere lokalean. Lokal berria, estrenatu berria dugun lokalean, eta oiniken badu berri pintura usaila. Berri urrin hori badu oiniken, ez? Eta hau da, bueno, kantatzeko tokia. Hori da, gure kantatzeko gune txiki eta polit eta berri hau. Itziar naiz, Itziar Irigoyen Perurena naiz, Donostebekoa, eta bueno, jarretik beti kantuz izkin guzietan, etxetik hasi eta eskolan, eta eskolatik kotxean, eta kotxetik, bueno, kontserbatoriora, eta kontserbatoriotik unet. Eta Rut, esplikatu pixket ere zure ibilbidea. Pues ni Rut naiz, Donostebekoa baita ere, barriak izan gara, bai, betitik, kale nagusian jaioak, eta horixe, pues, musikarekin beti lotura politia izan dut, eta pues, suertez hortara dedikatu naiz, eta Itziarrekin pues, lagun dut proiektu honetan. Gubiek gara, bueno, ni txistularia naiz, hola, ofizio, zerraten aldugu, eta gero eskolan lehen hezkuntzan musika irakasle. Eta pianista, eta, bueno, pianista eta gero, pues, kuriosidadez, pues, gustatzen zaizkidan musika tresnak ere pixkoa zirikatzen ditut. Txalaparta, panderua, trikitixa, eta, bueno, pues, holako esperimentazio puntuak ditut, eta hola ibiltzen naiz. Eta lehen hezkuntzako musikako irakaslea naiz, itxuna eta saldizan. Orduan hortara ere lotura handia musikarekin. Bai, nik ere lortu nuen hori ez, lanbide izatea musika erakaslea. Baina, hastean behin denez,
niri gutxiten zitzaidan, eta orduan aldatu nuen, eta tutore lanera pasatu nintzen, eta hola egunero kantatzen dut aurrekin, edo kantatzen nuen, hau nitzez gehiago. Zer niri gustatzen zitzaidan hori, ez, kantatzea, eta kantuen bidez aurrekin, ez, eziketa zabaltzea betiko liburuetatik edo, kantuekin hau niz gauzik esten dire, eta horrekatarako ere, aldatu nuen ni musika utzi, nolabait ere musika irakaslea utzi, baina tutore izatera. Eta gero berak experimentatzen duen bezala horiekin, nik experimentatzen dut ere batukadakin, eta bueno, hola bertze, badakizu gauze modernoagoak ailegatzen direnak herrietara, eta horietan ere odesa sartuek. Eta kontatu pixket, gaur hemen dugu mendia bezbatza txiki, bai? Nola zen proiektu hau? Bueno, horren behar dugu izen desberdinak ditugula, ez da, badugu mendi txiki-txiki, direla txiki-txikienak, zei dire mendi txiki-txiki, horiek zei zen dire 6, 9 urte, horti barna. Gero dugu mendi txiki, eta horiek direa 9, 10, 11, 12, hor. Eta gero ditugu mendi gaztetxoak. Horiek dena baditugu. Baietz. Denak, horixe, denak nasita, banaka, bueno, postalde ugariek ditugu, bai. Eta horte ibiltzen gara. Bai, ibilbidean, ez, izan da, hasi ginen, hola, adinke antolatzen, baiet. Baino gero, joan izan gara, antolaketa hori aldatu dugu. Batetik gu, ikusi duzunez, salsera garelakoz eta denbora dugulekoz badugunerako, eta orduen, erabaki genuen, kantuen arabera biltzen ditugula gure kantariak. Hau da, kantu bat, aurrer kantua da, biltzen ditugu txikiak. Baina gaztetxoen kantu bat baldin bada, edo gaztea behar ditugu, konbidatzen ditugu gaztetxoak. Orduan, hola ibiltzen gara. Orduan, ez dute denak elkarren saiatzen? Banatzen dituzu egunez, edo nola egiten duzu? Nola antolatzen duzu? Azaldu nola gure antelak. Gure antolaketa da hortziraletan izatea. Hori hasi ginen hasieratik hortziraletan. Zeren, aste guztia denek dugu gupetue, eta emerere hasi ginela galditen, ea noiz zute posible, bueno, mile estraskolar, badakizu, orduan noi beti arazoa izaten zen, eta guretako hortzileri arran genuen, etorri dadila, etortzen dena. Eta arraso ongi funtzionatzen ari da, zeren hortziraletan gehienek baute tartea. Ja gainera iduridu asteburu hasten dugu hortzilerian, ez? Larunbata zaila da, zedena partidoak kirola, bakizu, konbinetu behar dira, uniz gauze. Orden, hortzilera txaldeak, 7 goiti guri funtzionatzen digu arrasongi. 7 goiti. Aurten adibidez, aurten 4 eta 4 denetan. Orduan, urtearen arabera, taldeak noiz alduen, noiz ezin duen, hortan ibiltzen gara gu moldatzen, horixe. Orduan, zeratiniko aurrak dituzue? Zer ni pentsatzen nun, aur txikiak zirela, baina orain hartzen ari naiz, ez? Ez zirela txiki bakarrik. Aurten magintuen 6 urtekin hasi, eta 7, 6 hartio. Hor, kantu diferentetan, bertze batuten elkarrekin, bai. Karo, zure semeak itziar ez daude hemen. Bai. Badaude, aurten ez ziregon, baina beren adinekoak bai. Aurten ez, ari zirelako kirolarekin eta ezin izan dute, eta daudelakotz batxillergoan ere. Batxillergoan ere zauden, bueno, ikasketak eta kirola, sustatu zaia hauniz kirola ferakin, kontzertua gintuen egunetan ensaiotan, baina beren adineko batzu bai bat ziren, torri ziren, orden, hoiek ez, baina ezin zutelako pertsona erraten zidaten, baietz konbidapena, baiezkoa zen. Bera eta bere lagunek eta ezagunak, ez? Baina, bueno, igual, agian kontatu behar dugu nola antolatzen garen, urtean zehar noiz ensaiatzen dugun eta zertarako edo zein den gure helburua. Kantazazu? Gu lan egiten dugu, gu deitzen dugu gure lanari neguko uzta. Neguen ez da uztik, baina gu bai, gu badugu neguko uzta. Ere egiten dugu, ez dela, ere egiten dugu irailan, hasten gara ere egiten, irailan, eta hasten gara jendeak kontatzen zer egin nahi dugu, ze kantu nahi ditugu. Eta loratzen gara egu berritan. Eta egu berritan. Eta kantak nola aukeratzen dituzue? Gure gustokoak. Gure gustokoak, baina jakinki ere, bueno, berai ere aurkezten diegunean, beti erraten diogu bali maduze bakarren bat, eta momentuz beti dena bati da, bai. Aukeratzen ditugu kantu bereziak, hori ere egia da. Kantu modernoak, kantu lehenagoko kantak? Ez dire lehenagokoak, baina ez dire beren estiloko kantu. Dire gehiago guk New Age, Tomas San Miguel, bueno, Neomak, horre sartzen ditugu ere berriak, aurten sartu dugu bat arron berezi, Abalon. Abalon, bai, Akelarre pelikulako banda sonora. Hau da, ez dire komertziala, baina kantu polita dira gaztetxoen dako. Gero lauteiatu ere egin izan dugu, versione batzuten. Baina hola, aukeratzen dugune kontzerturako izaten dira gure proposamenak. Bai. Eta baita ere,
atzerriko abestiak, eta gero gurera pixko bat egokitua, gure hizkuntza politxontara. Bai, ze, aizten ari ditugena, pentsatzen ez, gure abesbatza edo gure txiki gazte hauen guziena, zer nor garen, ez? Nor gara, eta pentsatzen errandugu, gora abesbatza euskalduna, naiz eta repertorioa ere zenbait gauza bertizkuntzetan ere egin izan dugun, euskalduna eta guretako garantzia duena inklusiboa garela, ez? Hau da, guk ez dugu probarik egiten, ez du inor gaizki kantatzen, eta ena etortzen den guztiak badutokia. Eta kantatu Hala da, bakarrik, edo zerbait ukitzen dute bereik instrumentoren bat, edo... Bueno, abesteak eskatzen baldin badu, noski baiez. Jo izan dugu gitarra, jo izan dute, nekok jo izan du perkusioa, nik nire familia ere bai implikatzen dut, Gorka eskusoinuarekin, nire nahi Ramontxo ere bai perkusioan nekokin, Leire Hortuoste ere bai da gurekin, bai, panderuan, orduan beti ere abestearen arabera aukeratzen ditugu beti ere ondoko baliabideak familiarrak ez direnak ere bai, baina bueno, gehien bat konfiantza dugun jende horrekin normalin, ez, horiek ez baitakit erraten, eta txak beti engatxatzen jugu. Beti gustora. Beti gustora. Zeren erranduguna, urritik hasi eta bendoan akitzen da. Vale. Bakarrik 3 hilabete. Bai, da momentu hori, osea, urritik abendure. Osa, Eguberritan... Eguberritan egiten duguna da, mendia abesbatza handiena, guk abesten dugu handi horretan, horren repertorio horretan gu sartzen gara, 2-3 kantu guk erabakitzen dugunarekin. Eta orduan egiten dugu elkarrekin, eta Donostiko txistu bandakin, kontzertu ematen dugu, emanaldi egiten dugu, orden gure helburua da, hor abestea. Zeuk aukeratzen duzuenakin, edo aurrekin aukeratzen duzuenakin? Normalian gu, Zuek, bai. Diktadura. Diktadura, ez. Egin bat ez delako denborarik. Ez dugu denbora fisikorik ibiltzeko ura eta orduan guk ja zehazkila joaten gara lantzera guk ikusten duguna Eguberritan egokiak diren abesti horiek. Ez? Bai, batzu dira, betiko inglesa horiek pelikula guztietan iguala itzen zirenak, eta gu hartu behar dugu, eskatzen diogu norbaiti euskaratzeko letra, normalian, ez? Txolari baterik ergorosterrazu izaten da normalin gure letrista. Eta orden berak paratzen digu euskeraz, eta gero guk hori erakusten digu euskeraz, adibidez. Eta orden hori beti ikartzen dugu gurera, ez? Eta gure estilora, gure harmonizazioa. Bai, burrito sabanero, dugu bertsio oso polita euskaraz. Erderaz hasi, baina pasatzen gara euskarara. Horregatik erraten dugu, ez gu euskalduna gara, hartzen ditugu, edozein kantu gustatzen zaiguna, badakiguna ere gure kantariei gustatzen atzaiena, eta hori prestatzen dugu, eta horre goten dire, erraten dute buruan sartut ezin atera ibiltzen direla. Etxekoek ere erraten digute, ez da, joari gara kantu horrekin, eta gu tranquil, 3 hilabete. Gero, bukatzen da, ez, kirola igual lainbertze gustokoa ez duten aurrak edo bertzaukera bat ere izatea. Ze kontuta da nidoki behar dugu, hemen donezeben gaudela, Malerrekako baiaran, ez dagoela inbertzeko biztanleririk, eta ez dagoela horrelako aukerarik hiri batean dauden aukera bezala arra nahi duzu zate bolondresak, hemen biltzen zareten nahi duzuelako, zuelana egiten duzue, eta polita da, pentsatzen dut, behin kontzertu bat ematen duzuenean, familiaren postazun hori ere, no da trasladatzen den. Familiek beti erraten dakote, segitaizte, eta gaztetxo, segitu behar duzu, eta beti iten dugu, ez, aski, eta beraiek erraten dite, ez, helduden urtean berriz. Eta hori da helburuetako bat, ez? Hau da, kantatzen, disfrutatzea, gustora egotea, eta ez erratea, kantatu ez, helduden urtean berriz ere etorriko gara kantatzera. Eta hurren urtean planteatzen digunean, abesti berria, beti izaten da, bai. Orduan, alde horretatik, pozik gaudez, konten gaudez, etortzen ari dira, eta orduan guk... Gero eta hor gehiago dituzu, edo ikusten duzu akaso betiko zeren, ez da horren erreixa izanen, ez? Pentsatzen dut aurrek... Urtearen arabera izaten da, kuadritxo bat, badakizu aurrek nola egiten duten, kuadritxo bat elkartzen baldin bada, hoien arrimun gehiago etortzen dire, orduan, aurten adidez, bagenitun, espero ez genitunak, 20 bat, bai, 20. Eta gero gaztetxoak izan genitun, gazteak 8 neska izan genitun. 28? Bai. Bida, Bai, eta gero jende gehiago hasi zen da, baina gero igual utzi zuena, eta erranduzu kirola, hemen kirolak indarra ondia du, baina gure kantari gehienak kirolaria dire. Nahi dute kirola egin, baina nahi dute kantatu.
Oda, ez da bat ez dute erraza. usten dutenik, dena erraza. gustatzen zaie. Orduan gure malgutasun horrek bermatzen du nolabait ere kantatu alizatea. Hori da nik uste gure indargunea, ezta? Ez dela konpromiso sakon bat eskatzen eta horrek bermatzen du nolabait ere naturaltasunez parte hartzea. Ze badakite noiz den eta noiz arte den. Orduan, nik uste dut beraiek hori ere bai, gustora hartzen dutela, ez, tartetxo, kitkat hori, nolabait ere. Zer duzu gehiena, neskak edo mutikoak? A ber, galdera, ohiko galdera. Neskak. Neskak. Egia da, mutikoak izan ditugula, bere garaian, nire Martxel, Gaztea Zelika, Neneko, izan ditugu, mutiko franko eta ongi konten. Azken aldi hontan, bai ensaiotara mutikoren bat hurbildu zen, nik uste batzuk hurbildu zirela, baina gero ja kontzerturako gelditu ginen neskekin bakarrik. Bi kantu prestatu gintuen aurten eta batzen neska balon hori, nesken repertorioa zen, nesken tonok ziren, nesken kantua zen, eta gero aurrenare hor bazen mutiko batzu bat ziren, baina gutxi. Lehen urtean, ganden urtean berriz, konbidatu genituen eta izan genituen gaztetxoak 15 eta erdien mutikoak ziren. Mutikoak erran genien, behar ditugu mutikoen ahotsak. Orduan hori ikusten duzu beti da Bai. Gure beharren arabera. Pixko bat egiten dugu ere zirikatu, gonbidatu, beti. Karo, kaso hontan abalonek ez zuen mutikorik behar. Orduan horrez ginen indarrarik egin, ez gen behar. Ez que hautsoiekin ez gero mutikoen hautsi behar. Orduan horixe, eta lehen urtean aldiz. Eta adienekoak, zeren gure gaztetxoekin beti eskatzen diegu, mendia esbatzako helduei laguntzia edo apoio ematea, ze batzuten gero estenatokira ateratzea batean, orkesta batekin, elizei jendez betia, aurre dire, gaztetxoa dire, orden bakarrik igual ez dira usartzen, baina Eta isiltasun hori, ez, sartu, eta eliz baten isiltasuna. Eta lekua, inposatzen du pila bat, askuak ere ez dute utxura elizara sartzeko, eta ez dakiz iduritzen zaien, hainbeste isiltasun diozuna, dena oinena ondia, oinen iluna, orduan horrek ere, beti entsaio bat egiten dugu, edo pare bat, lehenago, laketzeko lekuan, eta egunean ez izateko lako beldur hori. Eta orduan helduek apoio ematen digute, eta adibidez lehen urtean, heldu gizonak ere baiet eta etorri ziren kantatzera, eta gu arroz konten, ez? Helduek ere horako kantu bereziek, ze kantu bereziek izaten dire, orduan ertizu, presa egon ziren, egin genuen, guk idazten ditugu kantuak, orduan ez daude partiturak normalean. Ez dugu erabiltzen. Etortzen diren aurrak, akaso haunitzek ez dute jakinen ere, ez dire solfeokoak. Ez da behar. Erresago igual. Guk ez dugu behar izaten, guk egiten dugu doinua gurekin, arituz, aurre berehala ikasten dituzte, bai doinuek, bai letrak, ez? Gero koreografia, ere, zeren, aurrek, bakizue, ez dire heldu bezala geldiek, orduen, mugitzen gara, prestatzen ditugu denbora guztien mugimenduak, kantua, mugimentua. Orduan egiten duzu, kantatu eta dantzatu. Dantzatu horren nahi dut. Beti ere itzierrek usten didana, nik baditu fantasik nire koreografiakin, baina egitara hotxa da hor garrantzia edo, bueno. Eta espazioa. Claro, Elizan abestu behar dugu, orduen gaude hola, orkesta hor, orden emozionatzen dela nik ertin jote, oroitu badugu espazio hau, eta kabitu behar dugu hor, eta egin behar dugu hor. Bai, karo, gero badugu orkesta, gero dugu ez dakizer, eta ruta hau ezin da egin, eta... Eta olako nerviokin azarratzen zate kontzertu bat baino lehenago? Ez, nerviostu. Nerviostu bai. Ni ez. Ni naiz, eta hau bera gero eta tranquilagoa. Bai, ez. Nerviostu gehiago, baina aurrek nerviosten dire, orden guk tranquildu bertugu. Orden, ez duzu urdurita. Ongi pasatzea da, esperientzia hori, nor badun aukera kantatzeko orkesta batekin, olako toki betea. Karo, hauek banakare egiten dute ez, egin dute elkarrekin. Dena taldean. Eta, klaro, erranduzue, 17 urte arte. Eta 17 urte betetzekin ziten dute. Mendia batzakin, edo hor gelditzen dire urte batzuk. Ensaioak dira astetartean. Eta ordutegi horretan ikaslea dire gehienak. Ja batxillerara lagatzen hasten direlaik, arazoa dituzu, zeren ensaiatzeko zaila. Asteburutan tortzen dire ikesten dutena kanpoan, astetartean ezin dute ensaiatu. Beraz, hor bada adinbet gero ja zailago dena kantatzea taldean. Baina gero
ez dakit, bertzen momentu betean, handiago zarelaik, bada jendea berriz ere sartu dena taldean, gu egon gara, zu gontzara beti. Zu beti. Bai, Ni sartu atera eta ni bezala bada jendea derrepente agertzen dena, gazte gehiago, bertze batzuten, baina hola gaztetxoak ez dira. Gaztena? Zemen, mendea Bai. bertatzen. Gaztena, goreti zanen da? Holako zerbait, bai. Zenbat urte, abesbatza munduan arazo, generazional bat dago, eta hori ezin daukatu. Eta horregatik ari gara guk lan hau egiten pixko bat hurbiltzeko eta ez izateko abesbatza estatiko bat, jendeldua kantatzen duena, ez pixko bat aurrek ikusteko eta gaztetxoak ere abesbatzak baduela bere xarma, bere espazioa beraientzat, eta orduan zubilanetan gabiltza, baina oso zaila da, zuk diozuna, gaztetik heldutara, helduaren planteamentua bestelakoa da, eta oso ongi, jonek eramaten du abesbatza, berak uste duen bezala, eta oso ongi, baina transizio hortan, gaztetxoak batzutan galdu egiten dire. Gure kantuak baldin badira, orduan bai, egin izan dugu adibidez gero... Horregatik gu zubilanetan gaude. Bai, guk adibidez, helduen kontzertuan sartzen dugunean berriz gure repertorioko bat, etortzen dire, eta kantatzen dute beraz, ez dute arazoik, Gertatzen dena zaila dela ensaio momentu horiek lortzea. Eta egin izan denean igual, etorri Josu Elberdin, etorri zen, zuzendaria eta musika kompositorea, eta konbidatu genituen gazteak, eta etorri ziren. Eta egon ziren gustora larun bat, atxalde bat. Sarasola ere etorri zelikan, ere bai parte hartu zuten bai aurrek eta bai gaztetxoek, eta oso gustora egondu ziren. Baina konpromiso hori beti suabe. Ze zaila da zuk diozuna, kirola, ikasketak, badira beste gauza gaur egun. Unibertsitateko urte horiek edo goi mailako urte horiek normalean ez zaude herrian. Karo, eta ikusi duzu zenbat urte da mazkizu zuek hau egiten? Urte asko. Gure, bai, hasierako urtetan egia da, planteamentua zen urte guzikoa. Eta bai egondu ginela urte, 3 agian urte guzian zehar abesbatzako saioak egiten. Horrek suposatzen duen esfortzu pertsonala handia da. Eta egia da, azkenean oso nekatuta bukatzen genuela, eta gero biziak paratzen zaitu, kentzen zaitu, denbora kantolatzen dizkizu, ez duzu beti aukeratzen denbora, orduan horrek ere irauli zuen egoera hori. Irauli zuen, eta orduan pentsatu ginen, zer da, kalitatezko denbora eskaini eta zerbait formato txiki bat, baina egitan gustatzen zaigun, eta eskaintzen, gustoko zerbait eskaintzea, eta orduan bururatu zitzaigun hau. 3 hilabete trinko hau, eta egia da, hortik antzina, ez dugu, eguberri bat ere ez aldugu. Nik uste beti egon du garela, Eta egia da, hasieran hasi ginela fuerte. Hasi ginen talde handiekin, errandugune adinke, eta kontzertua antolatu genuen gu bakarrik, gero etorri zen ETB eta Mendia Abesbatzakin ere antolatu zen lezetan, gu ere hor egon ginen, izan zen, hasiera izan genuen arron potentea. Bai, pixkote eredu ginen baztango, beraiek hasitako bide hori pixko bat jarraitu nahi, baina hartu ginen beraiek badutela bide bat, eta guk Malerreka eta Don Estebek badula beste bidea, eta hori, fuerte hasi ginen, eta egia ikusi ginen guretzat oso mardula zela, eta gero formatu bartzara, eta nik bai joan ginen zenbait topaketetara, egin ginen zuzendaritza formakuntza txiki bat egin nuen nik Maki eta Kristinakin, eta baina nik ikusi nuen, eta guk ikusi nuen sobera, ez dakit, mardula edo ez zela guk egin nahi ginen hori. Bai, nahi dugu horrelako formatu honetan, zerbait motxa, intensua, baina gero ja... kontutan eduki behar da ere ze kapazitatea dagoen, erran nahi dut, han bada jende hau nizelanean eta hemen bizaudete. Orduan, egiten ari zaretena nik uste dut egokia dela, ez? Gu konten gaude. Gu konten gaude, zeren aurrek gero erraten dute, txikiek, akitu da gehiago ez, eta guk ez, gehiago ez. Baina, ze ongi. Bai, eta gaztetxoa badakite horrakitzen dela, eta berai gertate, ze gustora, urren urtean berriz. Hori da guretako bi talde horieken ari garenean, hori da guretako berena. Heldu den urtean berriz ere, heldu gara, zerbize... Horixe.
ez? Konbidapen hori, ez? Eta gero ze polita den ikustea, heldu diren jendea indiferentiak, ez? Kantatzen nola bateratzen diren, nola batera egiten duten, laguntzen dioten, mugitzen diren, nola koordinatzen diren, ez? Beti irten da kantatzen duzulei batera, ez? Bihotzare batera gaten dela, ez? Eta hori ikusten dugu nola sartzen diren, gero bukaera nola ateratzen diren, eta gero hori, nola guk jolasak egiten dizkiegun, kantu desberdinak, depende zer landu nahi dugun, kantu beraien gustuko kantuek ere sartzen ditugu. Eta gero ja joaten gara gurera, ez? Azten zara hasieran jo estetetan, kantua, eta poliki bazazi, zu nahi duzuna repertorio horretara, ez? Baina bukaran beti erraten digu, bueno, zer, kantu honekin ongita? Bai, gustora. Eta erraten dute, sartzen da hemen. Eta etxeko guzi, bai, egoten gara egunero kantu egiten. Orduan, bueno, kantu polite dire, gu konten gaude, eta gure formatu hau da momentu hontan. Momentu honetan hau da eskaintzen aldugun. Bai. Eta nik uste dut funtzionatzen dula. Zurrut erran duzu, hemen barna irakasle gisa biltzen zarela, itziar zu hemendik kanpo Ni orai, ni irakaslea naiz, Donostia bendu nire plaza tutore bezala, baina orantxe Iruinen nago irakaslekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.